Zatozte, batera gaitezen erioiu berean. Denok behar dugu zerbait esateko aukera. Euskal Herritik egin dezagun oiu, Japoniatik egin dezaten oiu. Buyaka! Buyaka, buyaka, musika zuzenean. Buyaka, buyaka, ezin da gelditu. Buyaka, buyaka, Bad System kalean. Buyaka, buyaka, Japan Tour! Bad System kara, musika zuzenean, ni zaiko no respecto bo. Hajime mazte! Eman, haupa, gu Bad System gera eta bagoaz Japoniara One Kokoro Tourra egitera. Eta nahi duzutenentzako musikazuzenean.comen webgunean jarraitzen alduzute gure egunerokotasunakan. Behintzat beste bat arte, One Kokoro Japan Tour!